Suposatzen dut normala dela lehenengo egunean urduri egotea. Ziur dena ondo joango dela. Ez daukat eskarmentu handirik eskolan, baina seguru dena ondo joango dela. Ondo baina hobetu. Ziur hala izango dela. Atzerapen urte batzuk daramatzat, baina ez da baikorra izateko arrazoia. Ikasketetan, hobetu bakarrik egin dezaket. Ongi hasi ezkero, ongi bukatuko da. Presarik gabe, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak egitea, naiz eta zaila izango den lekutxo bat egitea. Izan ere, denak betidanik elkar ezagutzen direlako. Eskolara joatea, nire bizitzako ametsa da. Zer atera daiteke gaizki? Oh! Mesedez ez dadila seinale txarra izan! Ebe bada, Ane, esan dizu motelago joateko. Hau ni konponduko dut. Barkatu, Marila! Gaurkoan ondo joan barko litzaizuke, erbia baina azkarragoa zara. Enau nire buruak eskatzen, oso ondo funtzionatzen duela uste dut. Eta sorte pizka batekin laizter iritsiko naiz nire gelakiden mailara. Hori ez da kezkatzen nauena, badakizu zer kezkatzen nauen, nire kezka nagusiena. Ziur laizter esango diguzula. Ile gorri, gorrotagarri hau, ile iguingarri hau, nire bizitza ezinezkoa egiten dit. Anne Shirley Kubert, beste kezka nagusi bat bilatzeko iradokitzen dizut. Eta nire orestak gorroto ditut, eta seguru aski erakargarriagoa izango nintzateke mutilentzat ederragoa izango banintz. Txorakeriak. Arroputza zara zalantzarik gabe. La rosa bat ederra ez balitz inork ez luke usainduko, gainera ezin naiteke arroputza eta itxusia izan. Nahikoa da tontakeriekin. Eskolan ondo moldatuko zara kezkatzeari uzten badiozu eta indartsu egiten bazara.